etorri gara Bagabiz Euskara Elkartearen fundazio egunera edo, sortze egun horretara eta jendearen eta herriaren aurrean hori ez gure berri emoteko. Mezu positiboa adierazten du, ibili dabilena Bagabil eta gabizelako Bagabiz. Eta ibili movimendua da, horrela egiteko dugu, ekarrekin, gu, gara. Aspaldi ja garatzek eta horiok ikusi genuen badakon ezin dugule euskaraz bizi eta gazten artean ez dago ez euskaldun kontzientzia ez eta orduan argi dugu aldatzea ez dela izango lan erreza, baina dugula sandegintzu bat eta jarriko gura egoera honeri aldaketa bat egon behar zaiola. Eta aldaketa hori aurrera eramateko gure ustez gazteok pausu eta aurrera emonga dugu. Eta, gubiok hartuko dugu lehen pausua ematen erantzukizuna. Zogora hori aldatu nahi dagoen gazte hori, dei egiten diogu, gure aurtean batu, hausnartu eta gutxinaka herri euskaldunago bat eraikitzeko. Gure izaera propio dugu, hau da, pentsatzeko, izateko eta bizitzeko geure modua. Beste herri batzuengandik ezberdina, ez hobea, ez txarrako, baina geundea. Baina inguratzen gaituzten hizkuntzek eta kulturek itotzeko zorian dauka gure izaera hau eta sarritan du konturatu nahi. Horregaitik beharrezkoa dugu horretaz gogoeta egitea ere eta hausnartzea euskararen erabilera zergaitik den hain eskasa gure artean. Nahi duguna da errezen antolatzen diren ekintzak eta indartu, zabaldu, eta daukagunetik abiatu ezta, daukagunetik hasi eta ez daukaguna lortzen hasi, bai? Hausnarketa saioaken bebai, ze importantiak izango dira, hausnartu zetan itzen dugun akatz, ez? Akatza ezakitzia nun daun, irten bidien zati garrantzitsu bat da, bai? Gu Euskaltzalen topagunea gara, Euskal Elkarteen Federazioan. Eta izan bagara, 80 bat Euskara Elkarte, herrietako Euskara Elkarte, batean bat eskualde mailako funtzionamendua daka. Eta 80 bagara, horietako 25 bat Bizkaixan bertan. Herrietako elkartea gara, eta pentsatzen dute antzeko helburua ditugula denok eta bakoitzak egiten du bere herrian euskaren erabilera sustatzeko nahi eta ahal dauena, bai? Eskatuz, badetu guzen dut. Hanik eta nire, helburuak eta jarduerak eta hainbat gauza aipatu dabez, eta Bagabiz eta egilten segidu daigun eta talde txiki garenez eta garon laguntasun edarko dugunez. Hau da, azken baten, gonbidapena, proposamena... Aspaldian esan nuen enuela barriro jende horren bertzoi botako, baina halako egun batek nik uste dut merezi duela. Aurten korrika pasadametik 21 aldiz Euskaraldia lehenbizi baina indarta ilusio handiz eskualdean geuria dugu binke postontzian barriz kantari dabil topera eta berbalagun gogo biziz euskera ez dago bere honenean, baina ibili Bagabiz. Baina ibili Bagabiz. Gure herria ez dago kostan, baina nire arabera erdal munduak enbata dakar, ajo mugandu euskera, bakoitzak bere txalupan baino, trainer hartzea hobeda, euskaltzaleok euskara patroi, bidean tinko aurrera.
eutxi tostari eta egin dezagun, arraun guztiok batera. Arraun guztiok batera.